zurrumurroa dagoela etengabe, Espainiako bankoak erabaki inportante bat hartuko duela Kutxabanken inguruan, aurreikuspenen arabera, ez da zurrumurroak besterik ez diren, maiatzen bukaeran izan liteke erabaki hori hartzea Espainiako bankoak, erabakitzea Kutxabank funtsean praktikan hiru akziodun diren ala akziodun bakarra den. Akziodun bakarra dela erabakiko balu, horrek ekarriko luke, baldintza gisa erreserba funts bat sortu beharko lukeela Kutxabank eta gizon bezala, gutxienez 700 milioi eurokoan izango litzateken erreserba funts hori. Eta asko diote horrek ateak irekiko dizkiola kapital pribatuari. Kontua da ere, kapital pribatu hori sartzeak zer ekarriko lukeen, ezinbestean gizartekintza, osanek etengabe aipatzen zuen gizartekintza hori, ezinbestean kolokan jarriko lukeen, ala ez, bestelako ateak ere ireki daitezke, kapital hori pribatu izan da ere, zelan eutxi gizartekintzari, Kutxabankeko presidente berriak adibidez dio, kapitala beharrezkoa balitzere, kapital berria sartuta ere, gizarte ekintzari eutxiko zitzaiola, beraz? Iritzi ezberdinak daude mahai gainean, eztabaida mahai gainean dago, eta horren inguruan ere, itzen dugu bestean beste noski herrian zela esan bezala, Ekaitzerreko zuzendariak. Egunon danori. Buenos días a todos. Mi azalpena, mi explicación va a ser en euskera, creo que tenéis traducción simultánea los que necesitáis. Bueno, Kutxabank une historikoa da izenburua eta azkilo santuko dugu zergatik nundi datorren izenburu hori. Dena, zerbazarik gara. Kontutan hartu behar dugu, Kutxabank esaten dugunean, Kutxabank zer den. Kutxabank esan daiteke erraz gure finantza sistemaren oinarria dela. Lehenengo akunte finanzieroa da eta finantza merkatukotaren ehuneko 40. Zentzu honetan da gure gizartea eta gure ekonomiaren oinarria bai. Finantza sistema bera ekonomiaren oinarria dalako eta ekonomia neurri batean, edo zentzu batean, gizartearen oinarria. Edo gizartearen egituratzearen oinarria. Finantza eredua, azalduko dugunez, eredu ekonomiko eta herri eredu baten aldeko aukera da. Horrela, grafikoki horrela adierazten ari gara. Finantza sistema egitura ekonomikoaren oinarrian eta egitura ekonomikoa euskal gizartearen oinarrian. Horre zergatik Kutxabankekin gauza bat edo beste bat gertatzea den horren garrantzitsua. Hemen daukogu, eta hori ezagutzen duzue, igaz aldatu zen egoera, ordura arteko egoera. Ordura arte aurrezki kutxa batzuk, zeuden erkidego autonomoan, kutxa vital kutxa eta BBK, eta euren artean Kutxabank sozietate anonimoaren jabe ziren, ordeko zuen proportzioen arabera. Kutxak euneko 32, vital kutxak euneko 11 eta BBK euneko 57. Eta finantza jarduera Kutxabanken eskuetan jarrita. Beraz, kutxak jabeak izan da, Kutxabank sozietate anonimoa izan jarduera ekonomikoaren titulara. Orduan, kutxak bihurtu ziren banko fundazioak. Dakizunez ja, gorengo egoera. Eta kutxak berez desagertuta dago. Akabo kutxak, jaz dago kutxak. Banko fundazioak bihurtu ziren. Egitura honen arabera. Hau da, batez Bizkaian eta Araban erabili izan egitura, hau da, diferentia da Gipuzkoan, baina hau da, gurasoen nagusi den egituraketa. Principio, ziru, hauek dira, bi interes taldeak ezberdintzen dire, fundazio horien, jabetza fundazio horien agintean, erakunde sortzaileak eta bien artean aldundiak eta udalak hiru ordezkari dituzte, eta hortik aparte, konfinantzazko aditu eta erakundeak izendatu dire 12 postu izateko. Postu guzti horien izendapena eskumaldean deko zuen moduan egiten da. Erakunde sortzaileak, sortzaile ordezkariak, erakunde sortzaileak izendatzen dituzte, eta konfinantzazko aditu edo erakundeak hemendik aurrera, hori da importantena eta deigarriena, patronatuak bera, hau da, aginte organoak bera, izendatzen ditu. Horrek esan gura dago, aukeratu den edo erabiltzen ari den sistema da kooptazioa, Italiako legean, holan izendatzen da, espresoki, gaina kooptazioa da betidanik
Elizan erabili didan terminoa justifikatzeko zergatik goi mailako agintea Elizan bertan, Eliza Katolikoan bere burua aukeratzen duen. Hori da kooptazioa. Kanpotik inor aukeratu barik da bere burua izendatzen duen egitura bat. Bere burua berrizten duen. Beraz, oraingo egoera da hemen dekozue, estrukturaren edo sorpresa. Kutsa, Vital Kutxa eta BBK jarraitzen dut, ja ez dira Eborski Kutxa, horren dira banku fundazioak. Kutxan, apur bat diferentia da jabegoa, 15-etik 13 bere burua izendatutakoak, baina batzar orokorrak proposatuta. Eta bestetan Vital Kutxan eta BBKan esan duguna. 15-etik 12 bere burua izendatutako persona fisikoak dira. Proporzioak mantentzen dire, Kutxabanken jarraitzen dago, finantza jarduera lehen bezala. Aldetik batetik daukagu barne ondorio batzuk, aldaketa horren barne ondorio batzuk. Lehena eta importantena, lehengo kontrol publiko eta soziala desagertuta da. Ja desagertu da, ez da desagertzeko arrisku dagoena da ez, hori desagertuta da. Juridikoki desagertuta da. Zergatik, lehengo kontrol publiko eta soziala goi mailako talde baten esku geratu da, persona fisiko batzuen eskuetan, betiko alderdi politikoen zuzendaritzek izendatutako persona fisiko esaturik. Baina, eta hau azalduko dugu argita garbi, alderdi politikoek izendatutakoak, baina alderdi politikoek ez dauki eskubiderik horiek izendatzeko. Orduan da, konfidantzazko harreman bat, alderdi politikoek momentu honetan faktikoki kontrolatzen dituzten, baina ez inorako eskubide juridikoki daukiela. Alderdi politikoak, betiko alderdi politikoak, momentu konkreto bat horretan agintean zeuden. Oda, hemendik ordura arte alderdi politikoek kutsak, aurrezke kutsak, gura gozue, indirektoki kontrolatu dabe, botere politikoa edo botere soziala zeukien neurrian. Hemendik horrela momentu baten horregon zirelako, eta bardin da, hemendik aurrera zer gertatzen da hauteskundetan, zer gertatzen da indar sozialen banaketaren aldetik, hor dagoz eta punto. Hemendik horrela, esan dugu moduan, persona haiek haien burua izendatzen dut. Kontrol publiko eta kontrol sozial beraz desagertu dira, desagertzeko arriskua dagoenik, ez desagertu dira. Baita ere, eta hori importantea da, edozein kontrol pribatu ere. Hau da, ez da, betiko dialektikaren arabera, kontrol publiko desagertzen da eta kanpoko kontrol pribatua, ohiko privatizazioetan gertatzen den moduan, kontrol pribatu baten esku guztien dela. Ez hori bez, persona fisiko moretu batzuk, euren burua gestionatzen da bera, eta kanpoko inolako kontrolik. Hori ez da ja privatizazioen alde edo kontrako egotia, edo zein ikuspegitik, zein ikuspuntutik antolakuntza aldetiko zentzu gagebeikeri gutza da. Azma daitekin gure dozue, hori esaten ari gabein eta berriz, aginte korporatiborik txarrena izan daiteke, bat eta enpresa haundi bat, inolako kontrolik gabekoa da. Kontrol publiko eta soziala, orain betiko edo alderdi politiko tradizionalen zuzendaritzen konfinantzazko talde baten esku utzia. Konfinantzazko talde hori betiko aurrezki kutzen kontrola eskuratu eta gure finantza sistema eta gure ekonomiaren kontrola hartu duen elite oligarkikoa bihurtu da. Oda, ja, faktikoki, edo faktikoki, baina juridikoki, hola da. Orain, gure sistema finanzieroen parte importantena da, persona fisiko batzuen eskuetan. Beste gozoa da, ondino, alderdi politikoek, betiko alderdi politikoek, norbaiteko kontrol faktikoa edo eragina, influenzia izatea eurengan. Baina momentu horretan, juridikoki, ja, hola da. Privatizazioa da, gura gozue, gertatu dena, ja, gertatu da. Jakinen persona fisiko batzuen eskuetan usten badu boterea, hori ez dira erakunde publikoa, privatizazioa da. Hori privatizazio hori gertatu da. Privatizazio horik okerrena da, gure oso ikuspegi tekniko batetik. Kutsak banku fundazioa bihurtzea, ohiko privatizazioak baino gauza zarragoa da, zergatik. Privatizazio baino gehiago zehozki sustrakzio edo jabetzea izan dalako. Eta edo nola ere, gure ustez, azma daiteken privatizazio hori okerrena izan dut. Zergatik, privatizazio gisa,
privatizazio izan da, Euskal aurrezki kutxen kontrol publiko eta sozialan galtzea dakar, edo ekarri da, eta gure finantza sistema eta gure ekonomiaren kontrolan galtzea ere. Esaten egia, perindorriz, kontrol juridikoa. Ondino badago, konfinantzazko kontroloi alderdi politikoen aldetik, baina kontrol juridiko galdu da. Baina gainera, ez dakar kapital berririk, privatizazio batzuek ekartzen daben moduan, ez dakar inolako bekuntzari gestinoa, betiko argumento izan da, aurrezki kutxak ez daudela ondo gestionatuta, eta hau da gestioaren aldetik, antolakuntzaren aldetik, edozein egitura baino txarrago, eta ez dakar inolako bekuntzarik finantza edo erakundetzeako. Eta alderantziz, esan duguna, konfinantzazko personen talde baten esku utzira agintea, kooptazioaz izendatutako aginte taldea osatu da, eta talde horrek bere burua izendatuko du, inolako kontrol edo gainbegiratzarik edo supervisiorik izango ez duen aginte gune batean. Kapital merkatuaren bidezko privatizazioek dituzten arazoetatik aporte, ez ditu privatizazio horiek dituzten abantaila teknikoak, nahi duzue, eta gainera aginte korporatibaren ikuspegitik, errepikatzen dira. Enpresa handi batek aukera dezaken aginte egiturarik okerren arazio asko. Eta zelan kalifikaturik horrelako prozesu bat? Ziurazki, kalifikazio bat ipini behar dugu egitasmo oligarkikoa izango litzak. Eskuineko proiektua da, ziurazki ez, privatizazio proiektua da, ez da beste barik murrizketa sozial bat. Tamalez, gure ustez askoz largiago da. Horrelako hitzak, murrizketa sozial, privatizazio da, erabiltzen dugunean, ziurazki egitasmo hori neurri handi baten lehuntzen ari gara. Zergatik, azkenian, oiko privatizazio batetik asko zaratago dira. Herri honen finantza sistema, ekonomia eta gizartea aginte egitura oligarkiko baten pean ustea dakar proiektua. Persona talde txiki eta botere gutxi batzuen eskueta. Eta horrelakorik ez ezaguna da Europa osoan. Finantza sistema mendean jartzea prozesu honen bitartez. Banku merkatuko kuotaren eguneko 40, esan dugunez, eskuratzen dute, gutxi gora bera, eskuratu dute Euskal Aurrezki Kutxa. Kutxabank, operazio delakoaren ondorioz, finantza sistemaren kontrola Euskal gizartetik kanpo geratu da ja, juridikoki ja geratu da kanpo. Eta betiko alderdi politikoen, alderdi politiko tradizionalen agintarien konfidantzazko talde baten esku utzi da. Gainera, gure finantza sistema alde batetik eta bestetik gure ekonomia eta gure gizartean banatzea dakar. Interes ezberdintzi dirako. Ja, kutxaen gestinoa, fundazio horien gestinoen atzian dagoen interesa, ez da interes orokorra, da persona fisiko konkretu batzuen interesa. Hori, segun zenbotako influentziak dauden atzetik, bat etorreko da, ala ez, interes orokorrarekin, gizartearen interesekin, baina juridikoki persona horien interesak dira banko fundazioen horien atzetik egongo diren interesak. Eta gaina krisiari aurre egiteko dugun tresnarik garrantzitsuena galdu dugu. Galdu dugu, zentzorrak juridikoki kontrolia ez dugu. Gure ekonomiarentzat proiektu hori berez suntzitzailea da, destruktiboen finantza sistema, aurrezkia eta inbertsioaren arteko bitartekoa izatetik berez helburua bihurtzera igaro da. Kutxabankeko aurrekontuetako kudeatzaileak norabide horretatik joan dira, Kutxabanko ondasun pribatua baliz moduan. Eta hori garri da, hainbeste estrategia eta hainbeste erabakietan. Egitura sozial eta produktibaren aurreko asolagabekeria, inbertsio estrategikoen galera, edo nun egiten diren inbertsio espekulatiboak, kajasur proiektua, eta bai. Naiz eta hori, gero komentako dugu, ematen dugu azken hilabeteotan aldaketa kualitatibo importante bat gertatu da. Nik uste dut aldanak kokatu behar gogula, bat ez behin mendebaldean nagusiak diren banku gintza ereduen azterketa. Baina, horretaz hitz egiterakoan, Europan edo gugorosuen mendebaldean dauden ereduak aztertzeko orduan, bi eredu nagusi aipatu behar dira. Eredu anglosajoia eta eredu europearra. Baina gero eta importanteago bihurtzen dira mundua oso bizko arraldatzen da irabako herrialde emergenteen eredua bat. Eta hori gero komentako dugu.
Orduan, hor eredu anglosajoia edo eredu oligarkikoa, eredu honetan banku negozioa berez, helburua bihurtzen da. Horren ondorioa, dator, ekonomiaren finantzazioa, desindustrializazioa, Britania Handiak edo neurri handi baten estatu batuetan gertatu den moduan, eta mendeko aginte politikoa. Eredu europearra edo eredu kontinentala nahi duzue, aurrezki kutxetan eta kreditu kooperatibetan oinarritzen da, gero azaltuko da beste ponentzia baten. Aurrezkia eta egitura produktibaren arteko bitartekaria da finantza, banku sistema, eta kontrol sozial edo publikoa nagusia. Eta banku gintza egiten dau argi eta garbi ekonomia realaren aldeko apostua. Ez da berez helburua. Beraz, aurrez aurreko eredu batzuk ditugu. Komentatu eredu anglosajoia, eredu europearra, eta aipatu behar dabe bai, gero eta importanteagoa dalako, gauzu herrialde emergenteen eredua, Txina, Errusian edo Indian nagusian. Gehien bat, banko publikoetan eta kontrolerako partaidetza publikoetan oinarritzen dela. Edo gehiengoz publikoak diren bankuak, edo partaidetza publiko garrantzitsua dituzten bankuetan oinarritzen da banku sektorea, eta gutxiengoko sektore batzuk egon badago bai, banku pribatuak edo kreditu kooperatibek osatu. Baina, merkatu kotaren gehiengoa banko publikoen eskuetan geratzen da. Eredu europear bat komentatzeko, hori gero esan dugunez beste ponentzia baten sakonduko duzu. Ekonomia realaren aldeko apostua egiten duten herrialdek, zalantza gutxi dituzte, behar duten finantza sistema ereduaz. Deko zuen, Frantzian eta Alemanian, guztira aurrezki kutxak eta kreditu kooperatiben artean, Frantzian merkatukotaren eguneko 50%, Alemanian eguneko 60%, oroar Europa batasunean eguneko 40% baino gehiago. Zer gertatu da, gauza guzti hauek oso argigarriak dira Espainian oroar jende askorentzat. Batez beha, azken urteotan komunikabideetan eta etengabe mota diren mesoen aurrean. Espainia mundu mailako edo Europa mailako gure salbuespena izaten ari da krisia. Espainian aurrezki kutxen eredua dago eztabaidan, eta Europan edo mendebaldean justo kontrako gertatzen da. Banku pribatuen eredua, batez beha, banku pribatu handien eredua da zalantzetan dagoena. Espainian jarraitu diren estrategiak, izan dira konsolidazioa, izendatu dena, konsolidazioa askundiarekiko obsesio baten atzetik, eta Europar Batasuna alderantziz gertatu da. Benetako arazoa handigeekiak diren bankuak izaterak dira. Zeran kontratu banku horiek, zer egin daike banku horien arriskoen horiek. Lehen esan dugun moduan, europearraren araberako ondorio batzuk, sendoa den aurrezki kutxa bat privatizatzea, gure ustez ez da eskuineko apustu da. Aurrezki kutxak eta kreditu kooperatiben eredua, hau batez onartu da Europan, kontinentalen ari duzu. Eskerra, eskuina eta zentroren aldetik. Aurrezki kutxa bat sendo bat privatizatzea, benez gure ustez ez da bakarrik eskuineko apustu bat, beste bai, da apustu oligarkiko nabaria. Finantza sistema eta bererekin batera, ekonomia eta gizartea, finantzen edo politika eta finantzen elite baten menpean jartzearen aldekoa. Gure gizartea suntzitzeko moduko operazioa da, edo izan da. Bankugintza eredua, publiko-pribatu edo soziala, funtsezkoa da, ez bakarrik ekonomiarako, eredu soziopolitikorako bai. Gizarteak edo gobernuek kontrolatzen dituzte bankuek nahi eta ez, alderantziz, politika eta gizartea kontrolpean jartzeko joera dute. Tresna hauen bitak. Alderdi eta sindikatuen finanziazioa, edo, euren aldeko laguntzak, komunikabideen kontrola, publizitatea, gizarte ekintza, gizartearen erantzukizunaren zeharkako erabilpenaz. Gizarte ekintza eta gizarte erantzukizunak beharrezkoak diren, baina askotan erabiltzen diren tresna moduak eragiteko arlo politikoan, arlo sozialean, arlo kulturalean. Gure gizartea suntzitzeko moduko operazioa, zergatik. Lehen esan duguna, grafiko batean, finantza sistema,
berez autonomoa den neurria, alderdi politikoa, komunikabideak eta gobernuak bai kontrolatzeko hainbat aukera ditu, eta lehen aipatu dugun moduan tresna ezberdinen bitartez, maileguak, doaintzak, publizitatea, partaidetzak, eta gertatzen ari dena, eta oso importantea da, ez da nahitaezkoa, horren zentzu gabea da, egin den guztiak, topatu den, orkitu den argumento bakarra izan da, eski nahitaezkoa da. Legeak derrigortzen gaitu. Argitagarri izan behar da, ez da nahitaezkoa izan. Ez da Europak derrigortzen duen ezer, ez da legez nahitaezkoa, beti egon dira beste aukera batzuk ez egiteko teorian, legearen arabera egin behar zen. Ez da, beraz, Espainiako bankuak edo gobernu zentralak orain arte beharturiko ezer. Tamalez, gure finantza sistemaren sustrakzio edo apropiaziorako borondatezko estrategia izan da. Eta berarekin batera, gure ekonomia eta gure gizartearena ere. Derrigortasuna aitzakia izan da. Ez dago derrigortasunik, esan dugu moduan, hala ere, gizartearen aurkakotasuna eta arrazoi faltak oso nabariak izan dira, eta beraz, funtsezko aitzakia bihurtu da aurrezki kutxak banku fundazioak bihurtzeko. Esan dugu, alde batetik akziodun pribatuak ekartzea ez da derrigorrezkoa, eta banku fundazioa bihurtzea esan bez derrigorrezkoa. Ez da arazo tekniko bat, ez da egia egin dena derrigorrezkoa lanik, borondate politikoan dago gakoa, eta aukera tekniko anitzak egon dira, eta momentu honetan egon daitezke egoera berbideratzeko. Kai Centerrek proposatu zuen adibide modu. Partaidetza publiko kualifikatua duen kreditu kooperatiba, baina beste proposamen batzuk egon dira bai. Momentu honetan zurazki bizkor eta erraz ikuskatzeko eta konsensuatzeko moduko aukerak behar ditu. Eta Gipuzkoako, dakizunez, Gipuzkoako Foru Aldundiaren proposamena, batez be Kutxabanken akzioak aldundiak eta udalen eskuetan ustia, gure ustez aukera serio, eraginkor eta errealista da. Ez da, gure ustez, ikuspegi teoriko batetik igual honena, aposto izango ditzak aposto teoriko kreditu kooperatiben aldekoa, baina kreditu kooperatiben aukera denbora behar da. Hainbeste gauza aztertu behar dire, langileen partaidietzaren inguruan, edo aurrezleen partaidietzaren inguruan, horik zein izan behar da, zelan egituratu eta Foru Aldundiaren proposamena oso bizkor nolabait adosteko eta gauzatzeko aukera bat izan ditu. Eta proposamenak lantzeko orduan kontestu berria, hori oso importantea, kontutan hartu behar da. Kontestu berri honetan, banku fundazioak indarrean daude. Hau da, eztabaida hauek orain arte plazaratu direnean, gizarteratu direnean, beste kontestu baten gizarteratu duzke. Aurrezki kutxak intzea egin behar da, aztu behar da, ez dago horrezki kutxak. Orain dekoguna dire, banku fundazioak. Orain kontua da, banku fundazioekin zer egin. Neurri batean, oraingo egoera, dialektikoki abantaila bat izan daiteke. Zergatik, behin banku fundazioak edatuta, aurreko aitzaki igaz, behin eta berriz, erabili izan aitzakia, desagertzen dago. Etengabe, esaten zan, hau egin behar da, badagorako lege bat esaten duten abenduaren 29 baino lehenago, egin behar da, ez dakitzen. Hori egin da, banku fundazioak bihurtu dit. Orain ez dago lege bat esaten duela, banku fundazioak egin behar da, ez. Orduan, banku fundazioak eren akzioekin egiten da bena, ala egiten ez da bena, euren eskuetan dago. Orduan, dialektikoki, beraz, argumento importante hori be, desagertuta. Beraz, aldi berean, eta hau azpimarratzea oso importantea da, argi dago, erakunde gisa, banku fundazioak oso ezegonkorrak direla, eta alternatibak proposatu behar direla. Esan dugunez, betiko alderdi politikoen konfidantzazko talde baten eskuetan nago egitea, persona horiek izendatzerakoan fundazioen kontrol faktikoa eskuratu duten berri politikoek, baina ez dakigu noiz arte. Kontrol faktikoa da, baina ez kontrol politiko. Kontrol hori teorian desagertu, lehundu edo bideratu daiteke. Edozein momentuan gal daiteke konfidantza hori.
urruntze personalengatik, politikoengatik, interes personalengatik lerrotze berriengatik, eta azkenian alderdik izendatu dute, baina alderdiak esaten dut dugunean beti dira persona konkretuak. Orduan, izendapen horiek egiten diren momentuan, igual alderdi horretan agintean zegoen hildo konkretu bat, alderdian hildo bat, gauzak aldatzen badire, konfiantza hori norbait desagertzen bada, zer gertatzen da? Zer egingo dabe hor dauden personak? Jarraituko dabe alderdi horren interesak, edo helburuak, edo estrategiak, ala ez, azkenean euren eskuetan geratu da. Hori da, kontrol juridikoa galtzearen ondoria. Kutxabanken agintearen bilakaera horrezagatik, aurreko ustezina izan daiteke. Baina, batez be, 3 arrazoi hauen. Murriztuko da. Murriztuko da legez, murriztuko da Espainiako Bankuaren aldetik, zergatik, hori dalako figura horren helburua. Zergatik sortu zen horren figura arraroa, behin-behineko figura esarko. Eta horien helburua, eta Italian argi ikusi izan moduan, eta ja mugimendu batzuk ikusten hasi dire, da epertainera edo luzera. Edo luzera, Kutxabanken duten boterea murrizten joatia. Eta bestaletik, beste arriskua da, jakina kanpoko asedunen balizko sarrera. Agintea gehiago, orain baino gehiago diluitzeko arriskuak diferenteak dira. Bata, persona fisikoak gero eta autonomoak bihurtzen dira. Gabez, denporaren mugak kontrolatzen dut, hori oso importantea. Aipatu dugunez, 3 arrisku diferente egon daitezke agintiak gehiago diruditzeko. Lehenengoa, persona fisikoak gero eta autonomoak, faktikoki gero autonomoak bihurtzea, ja, botere juridikoa eurek daukielako. Eta, ahaztuarik, eurek daukielako, gehiengosko kontrola. Bigarren arriskua, gero eta muga gehiago banko, gero eta muga juridiko gehiago, gero eta muga legal gehiago, banko fundazioen jabetzarako, eta 3. kanpoko akziodunak ekartzea. Garaiz gaude hauen berbideratzeko, bai, prozesua zuzendu edo berbideratzeko aukerak daude, zergatik. Ez be, ondino, alderdiak botere kontrol faktiko hori daukienako. Baina aukera horiek desagar daitezke edozein momentu. Horrezatik, bizkor dugutu gara, berandu betara. Alere, testuinguru berri baten gagoz, eta hori oso importante da azpimarratzea. Aizaldu dugun guztia, da gure duzue igaz gertatuaren arabera eta egindakoaren arabera sortu zen kontestua, baina bestaldetik arlo politikoan gure duzue, testuinguru berri baten aurrean dago. Alde batetik Kutxabankeko lehendakaritza presidentzia aldatu zalako, bestaletik horren arabera, urrengo astetan, urrengo hilabetean, presidente berria eta politikoen aldetik egon diren adierazpena. Oso nabariak, argita gara esaten. Ez da lekarriko akziodun privaturik, eta esatetik edapen geografikorako estrategia amaitu itzat jotzen da. Nik uste dut oso importantea da adierazpen horiek azpimarratzea. Igual, azteko. Azaroan batean, Iñigo Urkullu, lehendakariak, pentsaurreko baten, esan zuen ez dago inolako planteamendurik Kutxabanken salmentari buruzkoa eta gutxiago EAJaren aldetik. Oso importantea esan,
alde batetik zehaztasunagatik, bestetik, nolabait, orduko lehen presidentziatik desmarkatzen zen. Azaroan 29, Josef Egibarrek. Hiru kutxak integratzeko hitzarmena, jabetza egunean mantentzean sartzen zen. Legeak ez badu besterik behartzen, eta horrelako legerik ez dago jarro. Amaikak azaroan 31, Unai Rementeria. Bizkaiko Aldundiak eta EAJak bermatuko dute BBK kutxabanken jabe izaten jarraituko duela. Egun berean, deiaren titularrak. Alderdiek behin eta horrez kutxabanken izaera publikoaren alde, eta alderdi nagusiak sartzen bertan. Abenduan 3an, Javier de Andrés, Arabako aldun nagusiak, Vitaleko akzioak saldu eskero erakunde sortzaileetara itzuli beharko dire. Oso modu nabarmenean, justu Gipuzkoako foru aldundian sortutako proposamenaren ekin bat etorten. Azaroan, eta hau importantea, azaroan 14an, Iñigo Urkullu legebiltzarrean bertan. Akzedun pribatuak ekartzerena, kutxapokeko presidentearen lan hipotesiak maizik ez dire. Bat egiten dute Euskal Kutxen eta Kutxabanken akzedunen ustezko privatizazioa armaren aurkako irizpidearekin. Eta ez dauka batere zalantzarik, orain arte Kutxabanken akzedunen privatizazioaren aurkako irizpidea finkoa denik, eta horrekin bat egiten dut. Horri azalpen eta posizio guzti horien aurrean, mesfidantza nabari batzuk egon dire, laburbiltzeko Adolfo Muñoz, sindikatuko idazkari nagusia, Otsailan, esan dagoa. Ez dauko zalantzarik, Kutxabanken kapital pribatuaren sarrera arrasteko asmoa dutela, hauteskundek bakarrik oztopatzen dute prozesu hori, baina denporaren kontua da. Kontu hau oso larria da. Enbestereko azio publiko dagoz, esan ez, ja privatizazio prozesua ez dala martxan jarriko, Adolfo Muñozek esaten dut, engainatzen ari jarriketara. Testu inguru berri horrek eskatzen zuen konfidantza margen bat. Hartutako erabakia, presidentia aldatzea, deklarazio guzti horiek, kompromiso importante bat ekartzen zuten atzetik, konfidantza margen bat eskatzen zuen. Zein da arazoa? 6 hilabete pasatu direla eta inolako mugimendurik ez dala egon. Nolabait, egoera estabilizatzeko eta edo egoera blindatzeko edo banko fundazioa dituzten arazoi aurre egiteko. Ez da ezer egin, edo gugeak egula, ez da ezer mugitu. Hau zera kontua gure ustez, privatizatzeko arriskua ekinin nahi bada, beste aukera batzuk aztertu behar direla, nahi eta ez. Eta dugun arriskua da, beste aukera horiek ez badinela aztertzen, behar bada privatizatzeko un egokiaren zain egoten delako da. Galdera. Kutxabankek edo banku fundazioek beste aukera batzuk aztertzen hasi gabe, denbora aurrera doian arabera, gero eta, gure ustez, gero eta arrisko handiagoak eta gero eta susmo handiagoak dagoe benetako asmoei buruz. 6 hilabete pasatu dire eta hori denbora luzegia da, ezer mugitu barik. Gizarteak edo hasi behar da mugitzen ziurtatzeko edo benetan kontrastatzeko hemen zer gertatzen ari. Eta hori bai gure ustez importantea da, bigarren maileko gaiengatik, irregulartasuna dela eta edo Banco de Espainiarekiko negoziazio batzuk dela eta benetako norabidean galduta. Norabidea batez be zentratuta. Zer gertatzen ari da Banko Fundazioekin eta zer neurri hartu behar dire egoera hori blindatzeko edo arrisko horiek blindatzeko. Zerrekin, Banko Fundazioen alternatibei buruzko eztabaida irekitzeko gaitasuna betiko alderdi politikoen agintarien esku dago. Botere juridiko, esan dugun moduan, pertsona fizikoen eskuetan dago, botere faktikoa, ondino betiko alderdi horien eskuetan dago. Alderdi horiek jakin badakite, akzedun pribatuak ekartzeak, norabiteko koste politikoa duela, hauteskundeen aurrean, baina koste politiko hori noraino ailegatu daiteke ez dakit. Eta hor dago, hor egon daiteke koska. Gero eta indartsuago izan behar da gizarte mugimendua behar dugu. Hori hor dauden arriskoi aurre egiteko. Erabakitzeko gai diren alderdi politikok argi ikusteko, akzedun pribatuen sarrerak egiteko behar diren neurriak ez badituzte hartzen. Edo banko fundazioekin gestatzen ari da, berbideratzen, jasango duten kalte politikoa ez dela onargarria izango. Eta gure ustez, dialektikoki oso importantea dela argi ustea banko fundazioa berez defendazina dela. Behin-behineko egitura da, hainbeste arrizko dutu, beraz, irtenbide bat bilatu behar da, oberako edo txarrera. Badakigu, epertaina, epezorene luzera,
Banku fundazioak ez dutela Kutxabank kontrolatuko. Kontua da, horren ordez, zer. Zer egin? Hor eragitea, batez behin, edo estutzea nahi baduzue, alderdi politikoak, egin ingurua, orain arte izilik egon diren eragitea, gizartearen mobilizazioa, eta labur biltzeko lehen esan dugu, gure ustez, gure historiko bat dela, gure finantza sistema, gure ekonomia eta gure gizartearen kontrola dugulako jokuan, gure ekonomia finanziarizatzeko arrisku baten aurrean gagoz, aginte faktiko oligarkikoaren ereduan enpresak, erakundeak, komunikabideak eta alderdi politikoen gainean jartzeko arriskua. Berandu baino lehen, personen etika eta indarren alderdi eta erakundeen erantzukizunari dei egin behar da. Betiko alderdiaren zuzendaritzaren ingurua eta eragin eta gizartearen mobilizazioa sustatu behar du. Oinarri tekniko gisa, oinarri dialektiko gisa, Banku Fundazioaren egitura ez egonkorra eta instituzionalki arriskutsua dela, azpimarratu behar dela, eta gero eta muga gehiago izango ditu, gero eta balditza gehiagoren eratxopean izango da, beraz, alternatibak ere. Lehen bai lehen, Banku Fundazioak eraldatu behar dire edo akzioen lagapena sustatu behar da. Eta hor dakugu, momentuz, bi planteamendu horiek. Gipuzkoako Foru Aldundiaren proposamena, Kutxabanken akzioak aldundiak edo eta udaletzen esku utzi, eta Mikel Zentarrak horrekin batera proposatu zuen eredu frantziarraren araberako partaietza publiko kualifikatu duen kreditu kooperatiba. Horain, eskerrik asko, Adrian, gauza asko komentatu dituzue, bai, Adrianek eta bai, Josonek, beste inbertsioak unionetan dagoeneko Euskal Herritik kanpo egiten ari direla, privatizazioa esatzen dute biek, privatizazioa dagoeneko mahai gainean dugula, dio Adrianek horretan indarrak jarri nahi izan du, dagoeneko badaukagula, Josonek dio ditu du, atzera egin daitekeela oraindik ere Euskal Finantza Sistemaren oinarria dela Kutxabank batzen zuen Adrianek eta zentzu horretan, kapital pribatuaren sorrerak aipatu izan du, kanpoko bazkideen gaia mahai gainean jarri du, baita ere derrigortasunaren kontua. Behartuta gaude benetan privatizazioa gotzeko, ala ez, zirrikituak badaude, bestelako alternatibak ere badaudela, Gipuzkoako Foru Aldundiaren proposamena mahai gainean jarri du, izan dira bestelako proposamen batzuk ere, beste Alemaniako kasua, aipatu du, ere izan daitekeena, orain zuen txanda izango da, entzun duzuen guzti honen gainean zalantzak izango dituzue edo kaletzeko gogoa. Beraz, orain bai, mikrofono bat dago prest, nahi duenak galderak egiteko. Eta lehen eman dugun aukera ere hori badago, alegia idatziz, nahi dituzue galderak pasatu eta guk egingo dizutu dugu. Hola, Eguno, buenos días. Yo me llamo Rosa García y vengo en representación de la plataforma de afectados por la hipoteca, estos reformas de Guipúzcoa. A su vez estamos integrados en la plataforma antiprivatización de Kutxa, formada por mayoría sindical, que no sé si estará aquí presente algún miembro de los sindicatos, organizaciones sociales y nosotros. Entonces, tanto la intervención de José Urquiola como de Adrián han señalado que es fundamental la movilización social y la concienciación de la ciudadanía. Yo voy a entrar en lo que han estado explicando de la situación absolutamente trágica de lo que supone el futuro económico de nuestro país. Entonces, en base a eso, pregunto, el debate del anteproyecto de ley de la Ley de Cajas Vascas en el Parlamento, ¿se sabe cuándo va a ser? Si frente a eso, evidentemente, la plataforma de privatización y los partidos que forman parte del Parlamento, como aquellos que van a competir en las elecciones forales y ayuntamientos, que me supone que están aquí también presentes, bueno, pues qué opinan en sus programas de eso, que me imagino que se tratará en la mesa posterior. Pero volviendo al tema de la ley de cajas, ¿hay posibilidad de plantear una iniciativa legislativa popular en torno a la reversión de la situación de las fundaciones bancarias y del actual gobierno de los patronatos jurídicos que habéis expresado? Y si hay algún plan respecto a las movilizaciones, campañas de concienciación respecto al debate de la ley de cajas, puesto que habéis dicho que Europa
concretamente el memorándum que vino junto con el rescate de las entidades financieras bancarias, no dice expresamente que tengan que ser las fundaciones bancarias, pueden ser fundaciones ordinarias. Puede haber una reversión en todo esto. Pero lo que está claro es que, igual que la élite política que controla el Consejo de Administración de Kutxabank, como ha elegido a los señores estos elitistas oligárquicos que son los 15 patronos, llevan 6 meses de actividad, nosotros también. O sea, esa es la gran desgracia. O sea, nosotros también. De la sociedad civil, que estamos representada a nivel de la plataforma antipolarización, no hemos hecho gran cosa. Entonces, ha habido una serie de, bueno, incluso el tema de ILP, recogida de firmas por internet, etcétera, etcétera. Incluso en el debate actual que tenemos de cara a las elecciones del 24, este tema no está presente en los programas políticos, ni está presente en los debates de televisión. Evidentemente la ETV no va a decir, oye chicos, ¿queréis debatir de esto? Evidentemente, no se va a meter el dedo en el ojo, pero sí tendría que haber, por parte de lo que no son los poderes políticos fácticos, que es PNV, PSE, PP, tendría que haber una alianza, igual que hay una alianza a nivel de la sociedad representada por la plataforma de antipolarización. Los partidos emergentes tendrían que decir algo también al respecto. Espero que luego nos lo digan en las mesas que hay, suponiendo que aquí estén presentes también, creo que está EH Bildu, que está Izquierda Anitza y creo que está Podemos. Pues sería muy importante ver qué pasa con esto, porque si no hay una alianza entre la sociedad civil y los partidos, esto no se va a mover. Es que ricasco. Bueno, sobre lo que exactamente van a hacer o no van a hacer los grupos políticos, seguramente ellos tendrán que hablar. Yo sí creo que es lógico que se produjera una cierta desmovilización a partir de lo que sucedió en noviembre, por lo que hemos comentado, ¿no? Hay decisiones importantes que parecen transmitir un giro drástico, o sea, el relevo del presidente y el contexto en el que se produce y las declaraciones de aquellas fechas, ¿no? Entonces es lógico que eso produzca una cierta expectativa y que dé margen, pues digamos, a dar un margen al nuevo gestor o a la nueva actitud de los partidos políticos históricos. El problema es que, bueno, que ese margen igual se ha alargado demasiado, ¿no? Igual pues podemos haber 2-3 meses de margen, pues parece lógico, pero claro, cuando ya son 6 meses sin que se haga nada, el tema se vuelve peligroso en dos sentidos. Primero, porque no sabemos qué nuevos retos van a venir, o con el argumento o con el pretexto de que si el Banco de España nos dice A, B, C o D, pues entonces no tenemos más remedio que, viendo lo que ha pasado estos años, es posible que pase. Y segundo, que nos estamos olvidando de lo que ya se ha hecho. Es decir, una cosa son los riesgos de que se haga cara a futuro y nos hemos olvidado de que ya el poder de lo más importante del sistema financiero se ha dejado en manos de un grupo de personas físicas. No estamos dando importancia, porque ¿qué pasa si no entran accionistas privados nunca? Pues igual hay mucha gente en esos partidos históricos y tal, perfecto, ya nos hemos quedado con esto. Pero y de eso no estamos hablando, de eso que ya se ha producido. Estamos hablando siempre del riesgo de que entren accionistas externos y de lo que ya ha pasado y las consecuencias que eso puede tener cara al medio y largo plazo. Yo creo que dialécticamente es muy importante centrar digamos, la discusión alrededor de ese tema, porque el otro son hipótesis que uno dice, pues va a pasar, no va a pasar, esto ya ha pasado. Y es una realidad que autoriza y legitima el debate público. Lo legitima muy directamente. Beste galderarik norbaitek? Bai. A ver, yo estoy flipando. ¿Cómo, según los cálculos, el PNV, partido mayoritario, las instituciones como la Diputación y los ayuntamientos principales y tal, cómo puede dejarse perder? Está en riesgo de perder. De momento mantienen el poder o la influencia fáctica, dices tú, pero jurídicamente no. ¿Cómo pueden meterse en ese camino? Ya, designando 15 personas físicas. Y luego ya, a partir de ahí, no puede designar. Y además, ya a los pocos meses ha tenido que quitar al que era cabeza del Kutxabank. Y luego el delegado, no sé si quién lo va a elegir. ¿Cómo puede meterse en eso? Es un suicidio que está haciendo el PNV. Entonces, es que no me entra en la cabeza eso. Claro,
Me consta que dentro del PNV hay contradicciones importantes y hay discusiones y demás. Pero algo que no entiendo, no acabo de entender. Es un suicidio. Sabiendo además que las cajas, históricamente, los 100 años, han estado siempre en favor y ayudando a las clases sociales, que son la base, casi diría, la base social del PNV, como el mediano propietario, o sea, en la agricultura, en la pesca, o sea, en el comercio. A todos eso les va a dejar de lado, o sea, les va a quitar lo que era importante para ellos. O sea, eso, explícame. Lo demás digo yo, si en lugar de juntarnos aquí, como nos hemos juntado unos pocos de izquierda, los desahucios y econeus y unos pocos de izquierda, a quien habría que dar estas clases es Sabino Che. Hostias. Dales un cursillo, voy a abrir los ojos, ¿qué está haciendo? Hacemos un scratch, que es mejor. Bueno, yo creo que puede haber distintas interpretaciones. Puede haber una interpretación práctica, bueno, pues ante la marea que hay pues, normativa, la cuestión con el Banco de España y tal, bueno, salimos por ahora por aquí, sabiendo que es una solución temporal y luego ya veremos. La segunda explicación, desde el punto de vista ya de intereses de partido, las otras dos explicaciones son explicaciones más churras, si quieres, pero bueno, hipótesis, ¿no? Desde el punto de vista de intereses de partido, decir, bueno, el poder que tengo ahora no es jurídico, es más práctico, es más indirecto, pero lo tengo yo. Es decir, ahora, ya a partir de ahora, da igual que pierda las elecciones en un sitio o en otro, pues ya me quedo con él, desde el punto de vista de partido. ¿Explico? Ya he puesto gente de confianza y esa gente de confianza es la que se queda con el poder. Ya, aunque pierda las elecciones en Vizcaya, en Álava y en Guipúzcoa, da igual. Las dos cabezas han caído. Mario Fernández y luego el otro, que no me acuerdo el presidente. Pero desde el punto de vista de partido, eso puede ser una interpretación desde el punto de vista de partido. La segunda pregunta sobre el tema de la industria y el poder, la posibilidad que nos daría, digo, desgraciadamente, porque no se está cumpliendo, de que en verdad Kutxabank, en este momento, que es la entidad financiera, abriera verdaderamente la línea de crédito para reforzar la economía de este país. Poner un ejemplo así de claro, parece mentira, pero el año pasado 1.000 millones de línea de crédito fueron puestos por Kutxabank en manos del banco malo del PP, del Sareb, en el Estado. Es decir, ¿os imagináis qué inversiones podrían haber hecho la industria, las empresas, los particulares, los autónomos de este país abriendo esa línea de crédito en condiciones? Aquí, sin lugar a dudas, podríamos haber dado la vuelta. Es más, hay experiencias en Guipúzcoa que ante la posibilidad de crédito que posteriormente no se les ha dado, han tenido que cerrar. Eso no, desgraciadamente, y esa es la apuesta. De ahí algunos que dicen, en ese control también económico de una entidad como esta, que creemos que debe hacer una apuesta muy clara, ellos deciden que no les importa llevar el dinero de Euskal Herria, en este caso a España, pero puede ser a cualquier otro sitio, si de esa forma tienen agarradas otras apoyos para seguir manteniendo su control. Este es un tema muy importante porque yo creo que no es solo el tema de Kutxabank, pero creo que este país ha perdido una oportunidad histórica si tenemos en cuenta en qué condiciones estaba en el momento en que estalla la crisis. Teníamos un sector industrial potente, un nivel de endeudamiento privado muy bajo, comparativamente con el entorno, un nivel de endeudamiento público muy bajo y un sector financiero sustancialmente sano. Pero esto era una batería de instrumentos que frente a lo que estaba pasando, no solo en España, en Francia, en prácticamente todo Occidente, nos hubiera permitido, gestionándolo de una forma lógica, dar un salto cualitativo y acercarnos, pero en unos pocos años, seguramente al nivel de los países del centro o del norte de Europa, sin ninguna duda. Porque toda Europa, prácticamente todos Estados Unidos, han estado agarrotados y siguen por esos problemas estructurales. Entonces, en lugar de eso, por ejemplo, en el caso de Kutxabank, ¿qué hemos hecho? Pues decidir justo en ese momento, Kutxabank empezar a gestionarlo, y dijo, esto es un negocio privado, esto es una entidad privada que define sus propias estrategias, lo que tiene que aspirar es al beneficio, y esos son los mensajes que se han estado lanzando hasta noviembre del año pasado. Los mensajes han cambiado desde entonces, eso es cierto, vamos a ver en la práctica qué pasa, ¿no? Pero, claro, no era un tema tampoco de riesgo. Si en aquel momento lo que decimos es, vamos a aprovechar esa oportunidad histórica que tenemos con un sistema financiero sano,
sano. Kutxabank, también, por ejemplo, Caja Laboral, apuesta por la industria, ayuda a la industria a salir adelante, la situación ahora sería absolutamente distinta. En lugar de eso, ¿qué se está haciendo? No, esto es un negocio privado, hacemos lo que nos da la gana como negocio privado. Si queremos invertir en Cajasur, invertimos en Cajasur. Si queremos invertir en bolsa, invertimos en bolsa y arriesgamos en lo que nos da la gana. Y eso ha sido lo que ha pasado estos años. Galdera gehiago, baina bai eskatuko dizugu mesedez, alde neurrian laburragoak izatea galderak eta baita ere erantzunak batez ere jende guztiak hitz egin ahal izateko eta baita ere dinamikoagoa izateko baituko da. Sí, bueno, yo tengo una opinión distinta sobre lo que ha pasado con las cajas de ahorros en España, pero me gustaría no entrar demasiado en esa dialéctica, precisamente porque creo que uno de los grandes errores de lo que ha pasado en el País Vasco contra este tema ha sido mezclar las dos cosas. Es decir, dejarse arrastrar por un proceso que se ha iniciado en España con respecto a una situación concreta de las cajas de ahorros que no tenía nada que ver con lo que estaba pasando con las cajas de ahorros aquí, ni con lo que estaba pasando con las cajas de ahorros en Europa. Entonces, ha sido un proceso con unas determinadas variables y yo tengo mi propia interpretación, pero claro, si entramos en ese tema vamos a acabar en lo mismo, dejarnos llevar pues, por la sexta, como se suele decir, ¿no? Y al final desorientar, digamos, lo que deberíamos hacer aquí. Que desde luego no creo que necesita ningún cambio de ley, evidentemente. Si se cambia la ley o aquí o en el Estado, pues mejor, ¿no? Una ley que te lleve a una dirección determinada. Pero los cambios que había que hacer como consecuencia de que venga la ley están hechos. Pues ahora la cuestión es las propias fundaciones qué hacen, qué decisiones toman. Porque son entidades privadas con su capacidad de decisión para decir qué hacen con sus acciones o qué dejan de hacer. La ley evidentemente puede introducir determinadas mejoras, pero bueno, no es en absoluto necesario. Pues la propia Diputación en su propuesta, bueno, si las fundaciones ceden sus acciones a las entidades públicas, pues ya está solucionado el problema. O si las fundaciones se transforman en otra cosa, pues también está solucionado el problema. Entonces no necesitamos ninguna ley si conseguimos la voluntad política de los que están detrás del control de las cajas. Adrián, ¿quiere dar su medio? Solo un minuto. Yo creo que es muy importante en este debate evitar caer en todo está podrido, por decirlo de alguna forma, ¿no? Es decir, porque si nos centramos en cosas que se han hecho bien o mal en las cajas de ahorro, evidentemente se han hecho y si continuaran las cajas adelante se seguirían haciendo. Entonces, ¿cuál es la diferencia? La diferencia es que si hay un control público o social, lo que se ha hecho mal un año se puede hacer bien al siguiente. Y si hay una dirección responsable de haber hecho algo mal, se le puede quitar y sustituirla y empezar a hacerlo bien a partir del año siguiente. Si no hay control público y social, no existe esa posibilidad. Y yo creo que ese es el tema clave. No se trata de que en las cajas se haga todo bien y cuando no existe ese control social o público se haga todo mal. Pero el control público y social te da la posibilidad de orientar las entidades en una determinada dirección y corregir las estrategias que son incorrectas. Yo creo que eso es Beste galderarik? Sistema financiero kontrola konzertu ekonomiko baina oso importantea. Konzertu ekonomiko oso mitifikatuta dago, baina konzertu ekonomiko importantea da erakunde publikoen autonomiarako. Hori, Holanda. Baina, zure sistema finanziero kontrolatzea funtsezkoa da, ez bakarrik erakunde publikoen autonomiarako, erakunde pribatuak, enpresek autonomiarako, enpresak leku batera edo bestera, egongo dira, neurri handi batek begiratzen, segun erakunde finanzieroak nun dauden kokatu da, botere gunean nun dauden. Nada, Bortik. Otra pregunta tenías, ¿verdad? Lo que pasa que no sé si le va a dar tiempo. A ver, desde Un minutito te doy. Desde el punto de vista social, a la gente normal y sencilla, lo que le llega es que Kutxabank es excelente. Saca todas las notas máximas en los test de Bruselas y claro, todos los datos macro y micro pues van a su favor. Pues, aprovechando que estás presente, señor Adrián, el darnos un flash de lo que está pasando en Kutxabank, no solamente que ha maquillado 200 millones, sino qué pasa con todo lo que tiene que estar, la morosidad cómo está el tema de los créditos de las pymes y de los autónomos, en respecto a la economía real, el tema del IRPH y de los desahucios lo sabemos perfectamente, es la primera entidad en desahuciar, están desahuciando a pymes y autónomos, sobre todo a través de subastas de locales y de empresas, esa es la realidad que a nosotros nos llega. Y las provisiones siguen existiendo con los activos tóxicos que tienen. Lo que pasa es que luego en el Diario Vasco y el Correo te dicen, esto es una maravilla, saca matrícula de honor
y es en lo que se basa el PNV también para decir a la ciudadanía que da igual que sean fundaciones, patronatos, soberanía, no soberanía, lo importante es que el gato café, aunque sea negro o blanco, según él, creo que era Zapatero. Ya está. Bueno, vamos a ver, yo creo que son dos análisis diferentes. Es decir, que Kutxabank, que es una entidad sana, yo creo que está claro, sobre todo desde una perspectiva relativa, y que estaba al primer nivel del Estado desde el punto de vista de solvencia, como Caja Laboral también ha estado. Yo creo que eso nosotros desde luego lo hemos dicho desde el principio y no creo que nadie en serio lo ha puesto en duda. Otro caso es que dialécticamente qué consecuencias tienes. Primero, pues cuanto más sana sea una entidad de este tipo, más importante es no perder el control de la misma. Porque si fuera una entidad que se está yendo a pique, bueno, pues no hay más remedio que la coja uno o que la coja otro, pues igual te da más o menos lo mismo. Pero una entidad que es el 40% y que es sana, pues es mucho más importante. Cuanto más sana sea, es más importante, primero, en mantener el control, y es más importante tener en cuenta que no ha sido obstáculo para sea una entidad sana el que haya sido una caja de ahorros, el que haya habido un control público y social de la misma. Al contrario, seguramente ha sido gracias a ese control público y social con el que se ha hecho con esa cuota de mercado y con esa capacidad económica, ¿no? Bueno, yo creo que primero ese análisis hay que hacerlo, y segundo hay que hacer otro análisis. Que una cosa es que una entidad en un momento concreto, en base a lo que han acumulado a través de generaciones, del esfuerzo de generaciones, sea una entidad sana, y otra cosa es que eso se deba a la gestión del último año. No es así. Evidentemente la gestión de los últimos años ha sido una gestión desde un punto de vista estratégico desastrosa. Es decir, ha estado enfocada en una dirección sin ningún sentido, ¿no? Precisamente en lugar de preservar lo que era su objetivo fundamental, que se decía en todos los análisis externos, que era la implicación en el tejido económico vasco, y pues ahora nos interesa invertir no sé dónde, y hacen inversiones ruinosas, como la expansión fundamentalmente la expansión de Kutxa, o la adquisición de Caja Sur, o el intento de adquirir una serie de entidades con operaciones que de haber salido adelante hubieran hundido a Kutxabank. O sea, la gestión de los últimos años ha sido evidentemente un desastre. Pero a pesar de esa gestión desastrosa, que ha generado X pérdidas, el resultado global sigue siendo, el estado de Kutxabank sigue siendo bueno, no es incompatible el uno con el otro. Beste norbaitek nahiko zerbait ditu, hori bukatu egin beharko nuke. Bueno, azpimarratu gauza bat. Bideo, adosatzea salatzen, hau Kutxabank Mikrofono jarriko dizute. Kutxabank biok adosatzea salatzen. Kutxabanken operazio hau benetan izan dela desastre bat. Inundikan behiragintzen. Batez ere, ordezkaritza darak mozten diturako. Diputazionak, udaletxenak, klientelanak, danak mozten. Da, jabe dute, eskuz, bietzaz izendatuta, 15 hori. Hori esan dezuna hitza. Computación. Bueno, no la renkio hori. Da, niretzako hori hola da. Bera ditzake, hemen gertatu dudan, Euskal Herrian gertatu dudan korrupzio hori handienetako bat izango ditzake, estrukturala daulako. Ez batek dingoek amanditolako, bidegin amanditolako, baizik, estrukturala bat herriari lapurtu dituelako, bere launtxuak nauzi ditezen, bere kontrol hori horien bidez eukitzen. Osake, eta ez dut ulertzen zela, kampainan gendela, nola, alderdia, inkluso eskerrekuak, apenas ez dude aitatu kontua. Bera baina, korrupzioa handi ditena. Gero desauzioak eta nola, ez? Es verdad. Ez da bakarrik alderdiak, gizartean oro gara ez dakit lehentasunak zerena definitzen ditu. Behitu hilabete gotan segertatu da, zenbat zarata sortu den, akizu, kabiez ezafer delakoa sortutako irregulartasun horien inguruan. Hori esan behar da, baina zer nonoko txikikeria dan sakoneko arazoaren daude. Eta ibile gara, prensan, gora bera, asuntorekin, bla, eta benetan sakonean gertatzen edeana, isil. Orduan, zuk esan duzu moduan, zentratzea ez da baita, benetan importantiak diren gaita. Aukera kafe bat eskuan hori buruz gehiago hitz egiteko, baina bat egin bat garen gai hau, oso montiola dira zela jamin esker. Hori kanpo eta gatik,